Gaur fregitutako alberginiak sesamo saltsarekin egingo ditugu. Lehenengo dugun gauza izango da alberginiak moztu. Hortarako daukagu alberginia eta xerretan moztuko dugu. Eta mikaztasuna kentzeko duguna da gatzarekin jarriko dugu. Eta utziko dugu hola 10 minutu. Gatzak alberginiako urateako eta gero ondo garbituko dugu uretan eta ja edukiko ditugu prest frigitzeko. Orain saltsa egingo dugu. Hortarako hemen daukagu panela, azukrea, tahini edo sesamo pasta, soja saltsa, ondo nahastuko dugu, limoi zukua, eta azkenik zigortutako sesamoa. Eta hoxe ondo nahastuko dugu, kremotxoa geratu arte. Hoxe. Eta izango da erabiliko dugun saltsa. Fregitutako alberginiarentzako. Hoxe. Prest dago. Pasa ditugu ja uretatik, eskurritu ditugu, eta mikaztasuna galdu da. Orduan hori izango dugu, hemen daukagu txitxirioen irina, eta egingo duguna da, pasako dugu hortikan. Eta badugu ja olioa prest frigitzeko. Orduan, hoxe egingo dugu, frigitu. Bueno, ja, kolore hartu dute, kurgentea hartu zaizkigu ja, eta duguna da, paperara atera eta orain aurkeztuko ditugu. Eta hemen dezuet gaurko platera.